Bai, artxiboa eta estudio digitala hemen gainean, hemen goian, eta behian dakat estudio bat eta laborategi kimiko bat. Bueno, nik hasi nintzenean orain dela, bueno, 1972an hasi nintzen argazki gintzen, eta apurka joan nintzen, bueno, lehenengo urteetan, gitxi gora bera egin nuen bidaiak, lehiaketarako argazkiak. Baina gero, hori pasatu zen garaioara, hori, eta zer egin nuen ba. Pentsatu, egingo dut, hartuko dut gai bat, edo bidai bat, edo gauza bat, egiteko bilduma bat. Gero erakusketak egiteko. Batzutan bidaltzen dituzu bai lehiakete batzuetara, baina orain ez dut egiten. Zure helburua zen? Helburua da erakusketaz egitea. Eta, bueno, horrela hasi nintzen, eta orain dakat hemen prestatuta erakusketak egiteko 4.500 argazki baino gehiago. Goitzeko zenbat argazki izango ziren? Gutxienez 30. Kasu batzuetan esate baterako Vietnam dira 100 eta piko. Normalian izaten dira 30 argazki gitxi gora bera. Niri argazkia zurita beltzez, hori zurita beltzez nire dakat estiloa. Nire argazkiak izaten dira nahiko ilunak, gogorra gehienetan, gorra kontraste handiko argazkiak izaten dira, eta horrexegaitik jendia ezagutzen nago, bai. Eta teknika bereziak bai. Orain, digitalean nik, aurkezten ditudanean erakusketa bat hori teknika berezi horiekin askotan esaten nola egin duzu hori Photoshop, ez, hori kimikoa da. Baina, hori teknika bat zen. Azten dena da, desagertu egin direla produktuak. Produktuak desagertu egin direla. Argazkilaritza digitala, aurrera joan da, eta analogikoa, momentu batean iaia desagertuta zegoen. Ni jarraitzen nuen egiten zurita beltzez, laborategian, baina Zibakron eta Colorbir eta horako teknika bereziak desagertu egin ziren produktuak. Nik ibili nintzen, bilatzen, ian formulazioak nolakoak ziren nik prestatzeko, baina ez dago. Oso berezia izaten da, kolore ezberdinak, fantastikoa askotan, baina, gehienez nik lan egiten dut zurita beltzez. Nik egiten dut dana, imprimazioa, dana, bai. Baina jarraituzu, digitalera egin duzu saltua, ero bizetan analogikoan? Bizetan ebiten ez, gehienetan orain digitalean, baina batzutan joaten nahi laborategira eta lan egiten dut. Eta gustatzen jatzu gehixen? Gehixen, laborategi kimikoa. Zuk egiten duzulako dana. Zuk egin behar duzu dana. Makinak ez dago. Hemen digitalean makinak, Photoshop eta holako gauza, beraiek egiten dituzte, gauza pilo batzuk, jakin behar duzu nola erabili. Bai, baina beraiek egiten dute, eta laborategian ez. Nik askotan esaten dira, zuk erabiltzen duzu Photoshop, bai, baina Photoshop erabiltzen dut, gauzak lehen egiten nituen bezala egiteko. Nik ez dut egiten Photoshopekin fotografia faltsuak edo orain inteligentzia artifizialekin egiten dit. Nik hori ez dute erabiltzen. Ez da nire estiloa, nik badakit nola ibiltzen da, badakit erabili, baina nire argazkiak egiteko hori ez da niretzako. Lehenengo argazkietan, nik esatu batarako argazki txikita, nik nenkien basikoa, eta orduan hori asko nabaritzen da. Gero ikasi nuen ondo positibatzen eta ondo rebelatzen eta hori, eta ondo ataratzen. Askotan, orain esaten da la regla de los tercios, ez dakiz, nire lehenengo argazkitan hori ez genekien. Guk ikasi genuen Santurtzin, Biosgaztean taldean, egin genuen talde bat, eta han batek zer basekien, eta berarekin hasi nintzen, errebelatzen, eta diapositiba eta guztiz errebelatu genituen. Baina izan zen hori, ez geneukan teknikoa.
Eta nik gogoratzen naiz, nire lehenengo argazki liburua frantsesez izan zen, hemen ez zegoen ezer, publikatuta. Kursilio bat, CCC, ni gogoratzen naiz, hortik dakat CCC, zeukan kuadernillo batzu, baina gero nik ez zegoen ezer, gaztelaniaz. Ingelesez eta frantsesez, nik frantsesa ikasi nuen eta bai, eta horrekin hasi nintzen. Gure kabuz, klubean gure kabuz, nola egin duzu hau, eta nik egin dut horrela, eta gure artean hasi ginen, bai. Nire analogiko makina guztiak dauzkat gordeta. Dauzkat gordeta, batzuk erabiltzen dut, baina dauzkat gordeta. Jokan erabilia dira. Bai. Eta gero digitalak dakat, Nikon D700, bi Fuji, Sony bat, baina hori erabiltzeko normalian. Vale. Eta gero dakat makina de plakas bat, bai. Mugikorrak erabiltzen dut bakarrik, ibiltzen joaten banaiz ez dakiz mendira edo ez dakiz mendik edo handik eta hau politza, atarko dut, baina ez da gauza. Ez erakusteko. Eta gainera, telefonak berak egiten ditu gauzak. Eta orduan, bai, badakit badago programak gero editatzeko eta horrelako gauza. Baina ez gustatzen. Eta horrez egiteko orain, egiten dira milioi eta milioi irudiak, baina argazkiak zenbat. Hor dago ezberdintasuna. Argazkiek zenbat, bai, bota telefonekin edo kamera batekin edo berdin da, klik-klak, baina zuk, zergatik egin duzu hau, eta zertarako egin duzu hau, ipentzen duzu hau, hori galduko da. Artxibo historikoa joango datana, baina... Euskadiko artxibo historikoa. Bai, eta nire pena ematen dit. Bueno, pena alde batetik ondo. Gordeko dute dana, ondo, eta zainduko dute, eta oso ondo da. Ikusi izango dira, edo... Bai. Eta norbaitek nahiko balu eskatu erakusketa bat egiteko, bai. Hori baldintzetan dago jarrita, bai. Bai, eta nik gainera, dana digitalizatu da dakat. Dana. Argazkiak, negatiboak, eta orain bukatzen ari naiz diapositioekin. Nik geratu naiz kopia digitalizatuta batekin. Aholkuak edo kritikak eta... Batzuk bai, baina nik bai beti. Nik beti ibiltzen naiz ikasten. Bai, ondo hartu ez batek esatia, nik horrengo neban... Bai, nik gustatzen zait gainera. Nik askotan, esaten bat egingo dut hori, erakusketa hori. Eta esango diot, jendeari, zaidazue, zer iruditzen zaizue. Edo zergatik bai, edo zergatik, ez que jo no entiendo, bai, hori ez da garantzitsua. Garantzitsua da, zuk zer sentitu duzun, ikustu duzunean argazki hori, zer, ona, txarra, edo ez dakiz zer. Ez zaidazu? Ezakite, Espainiako Federazioaren aitortza bat, edo? Bai. Zertan dago... Ez dakit. Lehenengo Euskadiko Federazioa onartu behar du. Bai. Eta gero, eta onartzen badu, bialduko du. Eta gero ikusiko dugu, baina hori, badakiz hori ez zarreza. Ez zarreza, baina proposamen bat izaten bada, nahikoa. Hemen, hau berezia, nahiko... Si, bai, daude, hogeta mazortzi argazki dira. Horrela, da. Eta hau nahiko berezia izan da. Nik orain dela urte bat eta erdi tal, ibiltzen ditzen oso txarto belaunekin. Oso txarto, porque nik beti ibili naiz da mendian, eta txakurrekin, eta argazkiak egiten, eta bidaietan, baina ezin izaten nuen, Osea, mina. Eta, geratu nintzen, eta argazkiak egiteko, eta egun batean, hau historia bat da, etxetik, ikusi nuen Eibar, Anbeian, ikusten dana, eta lainoa gainean. Gainean, eta esan nuen, hemen da, argazki bat dago, eta atara, argazki bat. Eta gero, okurritu zitzaidan, eta zergaitek ez dut egiten, Eibarren edo Eibartik kotxez joaten, leku batera edo bestera, ataratzeko argazkiak. Eta gai hasi da,
Lainoak, izena da, laino guztien gainetik edo azpitik. Eta ibarren. Vale. Eta orduan, argazkiak handaude. Goen momenturen bat, esan zena, lagakot pizkat. Ataratzen duzunean argazki bat, claro, danak argazkiak pentsatuta daude. Eta igual, hori ataratzeko, hori ez da ikusten egunero. Eta ordu guztietan, hori ez dituzu ikusi, joan behar duzu. Nik badakit, zeo zer batzutan, hori horrelako bat agertuko da. Joan behar dut, eta beste egun batean, edo beste ordu batean, eta hori ataratzeko. Eta batzutan igual egun batean, argazki bat besterik ez, Eta nahikoa da batzutan. Nahikoa da. Argazkia ez dago beti. Ez dago beti, eta argia aldatzen da, leku aldatzen da, eta, laino aldatzen da, eta orduan, zergatik, ikusten duzu gauza berri bat, eta nik egin olako argazkiak esatera mendietan, eta askotan egin dut. Baina hori ezberdinak dira. Baina guztik ezberdinak dira, Horrek ez da nahi esan, baina lagako dozuni, erretiro hartuko dozunik, ez? Ezin dut. Hau, azkenera imprimatuta, baina badakat beste serie bat egin da, momentuz imprimatu gabe, baina guztik ezberdina. Deba Hondartzan, udan, Hondartza da zirko bat. Jente bakoitzak bere moduan egiten gauzak, bere moduan, inhibiziorik gabe, eta handik, teleobjektibo batekin, hasi nintzen egiten, eta badaka prestatuta. Eta bukatu behar dutunekin, eta gero hasiko naiz hori imprimatzen, pilo badakat eta ez dira dana joan. Gaia oso guztiz ezberdina. Esaten da, orain street fotografi edo kaleko argazkia, hori Hondartzako argazkia da. Eta zergatik ez.